Lekitoko ikastetxeek natura zaintzeko egin dituzten ekimenak aurkeztu dituzte. Lekitoko lagunkoitasun datuen aurkezpena ekainaren 14an. Aurtengo udako kirol eta kultur eskaintza indar berrituta dator. Kitxo elkarteak 500 euroren zozketa egingo du bere dendetan erosten dutenen artean. Eta amaieran, zapran gagoz Euskal Eskola Publikoaren jaia Lekitxon. Asteburuan giro aldakorra bezain ezea izango dugu. Lekitxoko 3 ikastetxeetako ikasleek agenda 21 ekimenaren inguruan ikasturte honetan natura zaintzeko egin dituzten ekintzak azaldu dizkie alkateari. Eskola, ikastola eta institutuko ikasleek hurrengo ikasturterako dituzten helburuen berri ere eman dute. Hori horrela, ikasleek hainbat proposamen egin dizkiote udalari natura gehiago zaintzeko eta udalak konpromisoa hartu du alden heinean proposamen hauek betetzen joateko. Adibidez, aurreko urteetan egin diren harreretan aurkeztutako ikasleen eskaerak izan ziren besteak beste, herrian kotxerik gabeko espazioak egokitzea, zuaiska eta landare berriak landatzea, edota hondakinen birziklatzea bultzatzea. Hurrengo ostegunean, ekainaren 14an, Lekitxoko lagunkoitasun diagnostikoaren emaitzen aurkezpena egingo da Barandiaran aretoan arratsaldeko 6etan. Eta hortaz aparte, Zartzarorako bizimodu alternatiba berriei buruzko solasaldia egongo da. Lekitxo herri lagunkoia izateko herritarrengana jo zuen udalak parte hartze prozesu bat zabalduaz. Oso parte hartze altua egon da, hemendik bai eskerrak emon herritarrari parte hartu da belako, eta jakingo dugu alor desberdinetan, 8 alorretan banatu zirian, Lekitxo zelako atsegina dan alor horretan, ezta? Adibidez, eraikin edo espazio irekizetan, garraizuan, etxe bizitzan, relazioia, gure arteko respetua, gero baitza konbibentzia, edota gizarte zerbitzuak, osasun zerbitzuak, eta horretzek emaitzak ikusiko dugu zeintzuk dira zen. Otsailean eta martxoan taldeetan antolatuta, herriaren eta herritarren beharrak aztertu ziren. Hainbat herritar eta alor ezberdinetako eragileek parte hartu zuten. Bestalde, apiriletik maiatzera ere inkestak banatu ziren, eta eskuragarri utzi herriko puntuan hitzetan, ahalik eta herritarren ekarpen gehien lortzeko. Eta guztira, 356 inkesta batu dira. Parte hartze prozesuan izandako ekarpen on emaitzak aurkeztu nahi zaizkio orain herriari. Lekitxo adinekoekin noraino lagunkoia den ikusteko, hurbildu Barandiaran aretora ekainaren 14tik aurrera. Uda honetan ez dugu aspertzerik. Ondorengo hilabeteetarako antolatu den egitarauak adin eta gustu anitzeko ekintzak dakartza. Eta guzti hauen berri izateko, udako programa paperean eskura izango duzue bihartik aurrera, udaletxean, kulturretxian eta kiroldegian, eta udaleko ohiko komunikazio kanaletan baita. Asteburu honi dagokionez, Domekan estropada saio paregabea izango dugu gizonezkoen Lekitxoko 40. banderarekin eta emakumeen 8. Izuntza Arraun Elkarteak antolatutako estropadan 33 traineruk parte hartuko dute goizeko 11:30 aurrera. Lehenengo eta bat izango dira neskak, 9 tripulazio joango dira, eta urteko dau lehenengo bat, eta gero joango dira binaka. Horrek izango eran minitxura, eta gero dagoz beste 24 traineru mutilak, eta horrek egingo dabe, kontrarologian egingo dabe 12, eta beste 12 egingo dabe linea izaten dana, lau balizakin. Bestalde zapatuan, izuntzaren asteburuan, 11etan arraun duatloia egingo da plazan. Ondoren 11:30 eskolarteko arraun eta piraguak topaketak izango ditugu izuntza hondartzan, zanga eta izuntza kirol taldeek antolatuta.
Eta zapatu arratsaldean berriz, udako dantza saioak egongo dira plazan 7:00 aurrera, etorkizuna dantza taldearen eskutik. Kito elkarteak udaberriko zozketa egingo du ekainaren 23 bitartean, bere dendetan erosketak egiten dituzten bezeroen artean. 500 euroko saria irabazteko aukera izan nahi baduzu, egin zure erosketak Kitoko dendetan. Eta ez hori bakarrik, elkarteko dendetan erosizkero, poltsa bat emango zaizu opari. Etzazu aukera galdu, gogoratu. Lekiton bizi, herrian erosi, danok irabazi. Ronit, no te esperábamos. Perdona, lo olvidaba. Disobedience. Mi padre ha muerto. Aitaren eriotza delata, familiaren ondora itzuli da urteak etxetik kanpo eman dituen emakumea. Iraganarekin topo egingo du bertan protagonistak. Bigarren buelta honetan ordea, beste begi batzuekin begiratuko du eskola garaiko lagun zaharrura. Hautsak arrotuko ditu gaiak. Quiero que me des mi libertad. Gaur, udaberriko giroa nagusitu da eta termometroak 20 gradu zentigraduren bueltan ibili dira. Goizez, odeitza saretuz joan da eta giro argia nagusitu da. Barikuan zaparradak espero ditugu. Noiz nahi egin dezake euria, baina zaparrada gehien egunaren erdiko orduetan espero ditugu. Gainera, baliteke trumoi ekaitzak izatea. Temperatura berriro ere, 19 eta 20 gradu zentigradu ingurura jaitsiko da. Zapatuan haizeak ipar mendebaldeko norabidea izango du, eta ondorioz itsasotik odeitza sartu eta prezipitazioak izango ditugu eguneko edozein ordutan. Temperaturek ere behera egingo dute itsasoko haizearen ondorioz. Domekan, hegoaldeko haizea itzuliko da, eta ondorioz temperaturek 20 gradutako muga gaindituko dute. Euria egiteko probabilitatea baxua izango da, baina arratsalde partera baliteke zertxobait bustitzea. Eguerditik aurrera haizea ipar mendebaldera aldatu eta odeitza sartuko da. Hurrengo astean giro aldakorrarekin jarraituko dugu. Astelenean ez dugu euririk aurre ikusten, baina astearterako berriz euria itzul daiteke. Temperaturak antzera mantenduko dira, 20 graduren bueltan. Herri eta itxaso, gure 35.000 pertsonatik gora, batu ziren Lekiton Euskal Eskola Publikoaren 27. jaian. Ume, gazte, zein nagusik, ekintza zoragarriz betetako egunaz gozatzeko aukera izan zuen, herriko toki ezberdinetan jarritako guneetan. Zoramena, Xabier Ramuritzak idatzi eta Unai Egia eta Inigito txapelpunkek jairako bereziki sortutako kanta paregabea zuzenean abestean heldu zen. Seguraski, oraindik buruan bueltaka eta kantatzen jarraitzen dugun hori. Eskerrik asko parte hartu zenuten guztioi, antolaketa lanak egiten ibili zirenei, zein beste herrietatik gurera etorri zineten hoi. Euskal Eskola Publikoaren jaia amaitu da bai, baina urteetan gogoratuko dena. Lekiton beti jarraituko dugu zapran. Euskal Eskola Publikoa. Euskal Eskola Publikoa. Euskal Eskola Publikoa.